Iñaki Seguruaren Irondoko liburua aurkezten dugu gaur. Anorexia izenburua berak jarria. Nik labur-labur aipatu nahi dituzke liburu honek dituen berezitasunetako batzuk. Pare bat edo hiru behintzat. Lehendabizikoa da, aipatuta dago, egilerik gabe aurkezten dugu. 3 editore izan ditu gure artean egilerik ez duen liburuak. Horietan ezinbestekoena noski Garbine Larrea izan da. Editore lana egiteaz gain, hitzatzegile edo epilogogile ere izan dugu. Eta guzti horiez gain, albazea. Alegia, Iñaki Segurola zenaren jarraibideak interpretatu eta zaindu eta zaintzea egokitu zaiona. Gero, gaur gure artean egoterik ez duen Aritz Galarraga ere izan da, liburu honen editore, honela dio Aritz Galarragak liburuaz. Ganorexia opari bat da, Segurolaren liburu guztiak diren bezala, bide batez. Opari bat, irakurleari eskaintzen diolako gaur egunean gero eta eskasagoa den eremu bat, abagune bat. Pentsatzeko, zalantza egiteko, liburuan irakurriko ditu erekin elkarreketan aritzeko. Hori baituten meriturik handiena Segurolaren liburuek. Esaten direnekin ados egon zeinez, beti jartzen zaituzte martxan, mugitzen dute zerbait zure barruan. Ni neu ere izan nauzue editore liburu honetan, eta nire ikuspegi propiotik esango dizuet, hau dala Iñakik idatzitako 6. liburua guztira. Aurrekoak 4 izan dira saiakera, bat eleberria, eta hauxe da, Iñaki Segurolaren katalogoa ixtera datorrena. Baina katalogoa itxi baino, nik esango nuke egiten duela akaso ireki. Arimaren leiho guztiak uzten dituela zabalik, zalantza guztiak, galdera guztiak airean uzten ditu, hoi bezala. Eta kasu honetan gainera erantzun batzuk urotzean gordeta. Berak maite zuen urotikan. Hoixe da, niri eragin didan impresioa liburu guztiz berezi honek. Garbine Larrea eta Beñat Muguruza, dauzkat nirekin mailan eta haiei pasatuko dietitza. Baina horretik bioi eskertu nahi dizuet bihotzez, Alberdaniaren lagun guztien izenean erabili zuen zintzotasuna eta lan egiteko prestutasuna. Harin argi eta goxo jardun duzuelako liburu honen egintzan. Egun on denoi, Jorgek esan da bezala egora hau berezia da, eta ez ohikoa ere bai. Hori esan ez hasi nahiko nuke, Iñaki hemen egon gabe liburu hau guaz aurkeztea, beak idatzitako liburu bat. Orduan, bera izegokion aurki hontan eserita egotea. Ganorexia bera iazko udazkenean hasi izan idazten, eta urtengo otsailean hasi zitzaidan posta elektronikoz bidaltzen. Aprilak 12an egin zidan azken bidalketa, eta ohi zuen bezala agintzen zian mezu hartan artxiboak 4 lekutan gordetzeko, bada ezpada ere. Agindu oso garbia zen, artxiboak gorde, baino ez irekita ez irakurri. Orduan, nik ez nekien bera zerra izen idazten, arrastorik ez nekien beste zerkuia sua bat ote zen, ura berri idazteko asmoa zuelako. Beti ohar bat nabarmen izaten markatzen zuen eta epilogoan ipini dut, estralurtarrak etorriko balira joan Irunera gizon honen gana eta eraman dokumentuak esanez, hau da gure gizonak eskribitu ba. Egora normala izan balitz berak azaldu beharko zuen ganorexia nolatan, zer dan ganoraren anorexia, eta beak gogoak ematen dion hitzak asmatzeko zuen abildade horrekin, hori azaldu beharko zuen. Hori uste ez dugula ondo ingo, orduan hitzaurrea irakurri zazue, hor berak oso ondo azaltzen du zer dan ganorexia, ganoraren anorexia, berak ze erren daukan, nola ez dagoen ondo idazterik, hori dena hitzaurrean dago.
Aurreko bi saiakerak ezagutzen dituzuenok, lehenengoa gaur ez du hiltzeko eguraldirik egingo, eta orain dela 10 urte ateratako arrazoia ez dago edukitzerik, horiek ezagutzen dituzuenok, liburu irakurtzen etxean bezala sentituko zarete, horko gaiak ditulako, ez? Behin da berriz ari da herria eta hizkuntzari buruz, horren galerak sortzen dion minaz, hausnarketak egite ditu idaztearen ofizioari buruz, beak ez du ondo idazten eta gai horiek. Gizakion arteko harreman eta zereari da, adiskidetasunaz, bikoteaz ari da, gero bere beldurrak, bere ametsak, hemen ametsak interpretatzen dakin horroi dago, baditu amets politiak. Nora ez, fedea, jainkoa, espiritualidadea ere bai, aipatu egin nahi dut, eriotza ez duela bereziki aipatzen. Eriotza buruz ez dago aurreko bi saiak eretan baino, nabarmenago esateik hortaz ari danik, ez? Nik nabaritzei dut txirritan itzala, beti dago txirrita presente bere lanetan, Paul Austerrena ere bai, beako iteretzea idatzi ondoren izan zu nola utxune urduri bat, horror bakui bat, eta, Paul Austerren hainbat ekarpen badaude hemen, eta nola ez Oteizarena. Nik uste zerkuiasua idatzita gero pegatuta gelitu zitzaiola Oteiza, eta bere, pensamendu ez baikaria badago hemen, eta, horri buruz behinetak ere hitz egingo du, nik kutsu hori hartzen diot. Gero, nola ez, hankak lurrin irratsaioko entzuleak izan zaretenok, HL-ko gai asko daude hemen, eta horrek izan da bezala, Iñaki Belarriz, ezagutzen dezuenok, hau irakurrita Belarriz jarraituko dezue baita ere, baita Euskadi Irratiko Amaraunan egindako hainbat sermoiren garapena ere badauka. Orduan, esan dezakegu ahoz zeukan abildade hori, ez? Idatziz ez dela atzean gelditzen. Nik, bukatze aldera eskerrak eman nahi dizkiot baita hemen ez dagoen Garbine berezi hartuari, berak epilogoan idazketan asko lagundu idalako. Eta baita ere eskerrak eman Iñaki Bastarrikari. Iñaki Bastarrikak bidalizigun gure etxera gutun bat, bere artelanekin, bera Iñakin jarraitzaile handia da, eta honako akorela bidali zigun, Iñaki seguro lantzat Paradisua izena duna, eta guri kolpetik iruditu zitzaigun honek azala izatea zeukala, horrela ipinita. Orduan egin dugu gogoratu eta egin, eta holako gauza kurioso bat, alegia atzean hau jartzen duen zerbaiten beste aldea bihurtu dugu guk liburu honen azal. Hori behinati eskerrak eman edizkio eta aurkezpen ontara animatu dalako, nik garbi neukan berari eskatu behar niola etortzeko bere ekarpena nahi nun. Izane, Iñakirentzat liburu aurkezpen batean egilea eta editoria elkarri arrazoi ematen, zurikerian bezala hori etxizaion bat ere gustatzen da, bera saiatzen zen, 2. bat ekartzen, irakurle bat, beste begirada bat. Orduan, nik eskertzeiot Ganorexian lehenengo irakurlea izana bea, eta eduki dugun hartu emana. Orduan, berak hausnarketa batzuk ingo izkigu, eta nik nahiko nikek bainat Iñakin faltan, ia gu gaigaren titular batzuk botatzeko. Berak ekartzen zizkian poltsikoan 2 titular pentsauta, orduan, ea gaigaren hortarako. Saiatuko gaitun. Eskerrik asko bioi, lehenik eta behin, Jorgeri eta Garbineri. Enkargu hau jaso nuenean, baietz esan nuen berehala, baitasunez, baitasun handiz. Eta, esan behar nuen privilegiatua sentitzen naizela, lehenengo irakurlea izateagatik, aurkezpenean parte hartzeko aukeragatik, baina privilegiatua sentitzen naiz esaldi horren kontra ere egin zuen Iñakik duela ezain beste. Eta beraz esango dut, besterik gabe, plazer hutsa izan dela, izaten ari dela. Aurreratu duzuen bezala Iñakiren betiko gaiak daude, hemen Ganorexian. Ez dakit bere betiko gai horiek loa kentzen ote zioten, baina badakigu liburuan bertan aitortzen duelako insomnio, eta kakotxartean dio, gau luze beldurgarrien ondoren pentsatu, senti pentsatu zituela hemengo gai edo gauza, asko. Eta horietako bada nolabait esateko pertenentzia sentimenduarena, nolabait esateko, talde bateko kide, talde bateko partaide izatean gai hori, ez? Nik uste dut hori izan daitekela Ganorexiako gai potoloetako bat, edo agian niri asko interesatzen zaidalako gai hori, edo asko gustatzen zaidalako Iñakik nola bizi zuen hori, edo bereziki nola adierazten zuten bere bizipen horiek. Badakizue, hori, nire inonez egon nahia ote da zure ezin egona, esaten zutenak, ezta?
Eta ez dute duen horixe islatzen hemen Iñakik, alegia bere Iñakiren inon ez egon nahia ote den bere ezin egona. Baina Garbiñek ez zela ez egon nahia, baizik eta ezin sakon bat. Eta egia da, horrela erakusten du liburuan zehar. Esango nuke, bere fazeta publikoan erakutsi zuenagatik behintzat, asko erasan ziola COVID-19 aferak, eta ezarritako neurriek eta neurri horiek sortutako zenbait jarrerak. Ez zion alferrik koiteretzia jarri bere bizi zen bitartean kaleratu zuen azken liburuari, koiteretzia, COVID-19, hortik dator. Eta noski Ilondoko liburu honetan ez dio izenburua eskaini, baina pandemiak etengabe zipristentzen ditu horri hauek. Baina ez, Iñaki ez baitzegoen dena sinesteko prest, ofizialista askok egin bezala, behar bada egin genuen bezala, baina ez zegoen edozer sinesteko prest ere, negazionista askok egin bezala. Gero gure artean hitz egiten egon gara, Garbin eta biok, ez genekien nola galdera erantzun tarte bat ireki edo gure artean, baina igual galdetuko nioke zen ikustu dut atentzioa ematen dula bukaeran, baudela hiru ipuin, ekialdeko tradizioko, hiru ipuin Iñakik itzuli dituenak euskarara, eta hola agertzen dira, bidean zetozenak deitzen da atal hori, ez da, bukaerako atal hori, eta hor datoz hiru ipuin, hori galdetu nahi ginen, zertan ari zen Iñaki testu horiek bilatzen, testu horiek are itzultzen, baute zegoen lehen aipatu dunan espiritualtasunaren bilaketa horrekin lotzerik baute dagon. Hau Jorge eta Biontza burua uste makala zuan izan, liburua editatu du antzean, bukatuta geneukala, eta baztegokor bere nahi bat itzulpenak egitekoa. Eta bazodek antzinako ekialdeko ipuin tradizionalak, hainbat liburun oharrak ere, eta bestelako lanak, beak egin asmo zitun beste proiektu batzun lanak eta zirriborruak ere bai. Hortun, hau erabaki oso konsiente bat izan nuen, jartzea bidean zetozenak, ez? Berak asmo hori bazulako, itzulpenak egitekoa, eta oso hautatutako kontuak zielako, ez? Gaia ikusita, guk jatorrizko lanak hartu ditugu, lan horiek irakurri ditugu, eta bilaketa espiritual bat dago hor. Hor dago sinesmen, ofizialismoan dena sineste dutenak bezala ez, bera ez dago kristautasun tradiziotik etorrita, katolizismotik etorrita hori sinesteko, baina ez dago ustasunean, nihilismoan ere, bilaketa etengabekoan dago, jakin-min handi batean. Erabaki genian hori tartean ekintzea epilogoa, bere lana bukatu ondorenean, entidade bat bazutelako, berak egindako lan bat bazelako, eta gure esku uzten zulako material horrekin zer egin. Nik kontutxo bat aipatzeagatik, berezi bat topatuko duzue, ja teknikoki berezia dana. Zati bakoitzak idatzi zuen zati bakoitzaren bukaeran, holako bustanki edo deitzen zion autokomentario bat dago. Bai, eta aurretik idatzi duena kuestionatzea ere bai. Bustanki horietako asko dira, aurretik idatzi duen hori, berehala kontra egiten dio. Eta bera ja ez dago ados aurretik idatzi duenakin. Beste batzutan ekarpen bada, testua jazten du, beste batzutan ez dauka zentzurik, eta pentsatzen du, hau zertara dator, jarriko ez palu hobe, hau hemen, aurrekoa ez dio bate honik egiten, Bai horrek bosta jola dio, jartzen du, hor libertadea hartzen du nahi duen eran bukatzeko. Eta niri atentzio eman dit, berak haundit txikira egiten du, bere irizpidea ere ez da kapituluak itea, hau da berak karakteren arabera sailkatu ditu testuak, lehenengo testua da karaktere gehien dituna ez, eta azkenekoa da esaldi soil bat, eta niretzan merezi du aipatzea, bera bereziki arrozeolako bukaerakin, eta azkeneko esaldia da hitzaurreak, eta erra da, nola uste ditun lehen esan dugun bezala ateak irekita ez, nire liburuak ere hitzaurreak dira, eta azpiko bustankia da gero ez dakigu zer dagoen. Orduan, berak utzi digun lan honen azkeneko esaldia justu hori izatea gero ez dakigu zer dagoen, ondo premeditatua izan da hori. Ire bai ez, baina gustatu zait bukaera hau. Gero ez dakigu zer dagoen.